saio hau Ibarrako udalak eskaintzen dizu. Gora Ibarrako azoka eta piparra. Ibarra azoka eta piparra izenpean, festa eguna izan zen igandekoa Ibarran. Piparrari eskinitako azoka anitza egintzuten 17. aldiz, Auspoa elkarteak antolatuta. Herriko eta eskualdeko nekazari eta abeltzainek euren produktuak ezagutarazteko aukera izan zuten. Euskal Herriko txoko ezberdinetatik etorretako artisauentzat ere izan zen tokia Ibarrako azokan. Aurten berrikuntza nagusia lehiaketa gastronomikoak ekarri zuen. Parte hartzaileek Ibarrako piparrarekin egindako pintxo ez gain, 8 jila egin behar izan zituzten. Ai, saiatzegea urtero, bueno, bai ekintza berezin bat sartzen, lehiaketak ere, bueno, urtero saiatzegea ematen bueltatxo bat, aurte berrikuntzaik handina, ba, lehiaketan izan da, oain arte beti piparra egin izan dua, piparra da, eta aurte, bueno, Gildak ere indarra hartzen ahi due, eta aurten erabaki dute, ba, piparra da kendu eta Gilda lehiaketa itea. Eta bisa berrikuntza, hoi. Eta gero plaza, ba, bueno, urtero saiatze gare bai erakusketak iten, arrazki erakusketak. Eta aurten arrazki erakusketa hoi dijoa, herriko txirrindulari hoi, eta Ibarran bizi diren txirrindulari eta txirrindulari hoien argazki erakusketa bat. Eta hoen goz ikusetan angatik, ba, jende asko erakartzen nahi. Euskal Herri puntu guztitati, badauzkagu bizkaitarrak, badauzkagu nafarrak, eta bueno, donostitik, Euskal Herri guztiti. Maila oso ona, beti zaten dago 18 lankideen artetikan, ba, betire diferentziak goten dira, ez? Batek bestia baino ba, pixka bat tradizioku dira, bestia berriz euneratuak, eta bueno, izan du dira oso justo bereziak eta produktu desberdinak, adibidez, ostra eta holoko gauza sartu zutenak Gildak imatian eta piparrakin, eta bueno, interesgarria izan du da. Sekretu, bueno, ez genekin azkenen Gilda asuntua batzuk esate dugu, ba, beti berdina izateala, antxoia, azeituna eta hola, eta gu pesatu genuen, ba, zehozer berezik ba, margen duela. Zehozer desberdina margen duela, pixkoak, ba, gauza galdatzeko eta orduan pesatu genuen, ba, obligatorio zen Ibarrako piparra sartzea, eta gero aparte, ba, ne uste, irazu den, zera, produktu, indien produktu bat izan dela, indien gelatina bat bermutana. Orduan, gelatina bermutana, Ibarrako piparra, gero jarri dugu Ola garroa de bai, eta gio, ba, zeituna. Gure barazkia da, ta gure izara. Aurten protagonismoa Gilda lehiaketak hartu duen arren, azokak beste 11 gauza ere eman zituen. Guzti hori, 28 kanalak, aste artean gaueko 10:00 emitituko duen saio berezian bilduko du. Saio hau Ibarrako udalak eskaini dizu. Gora Ibarrako azoka eta piparra.